Urpeko eskolako kideak Uribarri Ganboan hurrengo grabazioa egiteko prest daude. Urtebete baino gehiago daramate urtegiko urak irentsitako herrien aztarnak filmatzen. Idea ointxe da irlarako rumboa hartzea eta arantz joatea. Eta han erdian ikusiko dugu errota. Lehen metroetan Urazpiko ikusmena oso mugaturik dago. 7 metrora edo berago jaitsita berriz, Uribarri Ganboa zaharra agertuz doa. Gaurko imersioan ikusi duguna lehenik izan da bidea. Por la calle hemos seguido atravesando el pueblo entre las casas. Eta errotara heldu gara. Urazpian, zutik, somatu daitezke oraindik, behin Arabako errotarik handiena izandakoaren leihoak. Hemos podido filmar a un par de luciopercas y cangrejos que hay un montón. Azaleratu dira irudi horiek eta guretzako izan da horako deskubrimentu bat. Ez da deskubrimentu izan ere ekarri digutelako berriz ere begietara ordukoa. Ulibarri Ganboako urtegia 1956 urtean bete zuten aurreneko aldiz. Guztira dozena erdi herri baino gehiago geratu ziren ia osorik edo osorik Urazpian. Errota, Santa Marina Baseliza, Zubia. Urpekari profesional hauen ekimenak oroitzapen asko azalaratu ditu urtegi inguruko bizilagunen artean.